Amarengandik DNA mitokondriala jasotzen dugun bezala, aitarengandik bi sexu kromosometako bat jasoko dugu. X edo Y. Kasu gehienetan, Y kromosoma duten pertsonak arrak izango dira, eta euren aita biologikoaren Y kromosoma berbera izango dute. Euskal Herrian abizena ere horrela igaro da, orain gutxi arte, aitaren bidetik. Y kromosoman ere aldaketa txikiak egon daitezke denborarekin. Atzera egiten badugu, munduko ar guztien arbaso izan zen arra aurkituko dugu. Ar originala, arren artean, arrena. Gu guztion aitatxo. Ez asmatu nola ditu diogun. Bai, asmatu duzu. Y kromosomaren Adam. Orain dela 275.000 urte inguru bizi izan zen ipar-mendebaldeko Afrikan. Bai, Adam eta Eva ez ziren inoiz ere ezagutu. Ez ziren ez leku berean, ez garai berean bizi izan. Eta noski, ez ziren euren inguruan bizi ziren pertsona bakarrak. Pilak zuden jende gehiago zinguratuta.